Esate baterako. Bat, ba, laboratorioen ebazpena, baina laboratorioa ebazpen xehetua. Baina, beste goza bat ezan behar dana, olako gehi baten ez da eski, ez faltzuak esateko eta ez benetako adiela esateko, laboratorio bakar baten zera. Beste gauza bat, nire ustez, bueno, ez da nahi ondo bin hori da. Beharko zidan bidali, eta orain arte espade egin, egin beharko litzake gero, berdin zaitzein den zera, Gutxienez beste laborategi bat edo bira, eta atzerrikoak edo estatuetatik kanpokoak badira, eta oso espezializatuak, hamen daukat, esate baterako, 8 horriko txosten bat, laboratorio britaniko batena, ze azmeaz detailatzen dituenak, ze makina dituzten, ze azterketak egin dituzten, eta barra, eta barra. Nik uste dut ezinbesteko dela, edo zein dela, nahiz da, benetakoak direla esaten duen, eta barra, egitea beste froga bat edo bi. Bueno, egin itzazue kata kontrolatuak edo esate baterako. Hemen agertu baldin badira ba, pieza susmagarriak, leku batzutan katak edelako aldamenean ikutu gabe dago. Bueno, ba, industu aldamenean. Industriak izan beharko leke, independienteak eta zer ikusirik ez daukatenak, ez da? Baina hori da beste goza bat nik ustez egin behar dana.